hemen elkartu da. 30 feminicidio baino gehiago kausatu dira urten estatu mailan. Eta arazo larria hau salatzera gatoz, edo behintzat, emakume hauen bizi eskubideak gogoratu eta aldarrikatzera. Izan ere, urtero bezala, ekintzat prestatu dugu guztien artean egoera salatzeko. Horretarako gaurkoan, talde feministako taldekideok biktimen omenez ekitaldia aurkeztuko dugu. Bugatzerakoan, minutu bateko isilunea eskatuko dugu. Ondoren zuetzanda izango da, eta emakume bakoitzaren bizitzagatik laso bat itxastera gonbidatuko zaituztegu emakume honen inguruan. Guztion parte hartzea beharrezkoa da ikasketa zentro feminista bultzatzeko. Gora borroka feminista! Armotel bat azal zurian lausenka itxuan oroi minetan errenka ez daki beinura egon zela biziri ai, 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 ez daki beinura egon zela bizirik ai, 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 beste norbaiten lastanen eiztari ibili zelarek ez daki ez daki eraiki ditzagun bizitzek biona bizanekin begira nazatela